Biarritzeko herriko etxeak epaitegien agindua jarraituz, Barda bozkatu du La Negrez karrikaren izen aldatzea. Azken asteetan, herri galdeketa bat eginda izen berria aukeratzeko eta orain La Alegres izena hartuko du. Arratsaldeon ikusentzuleok eta ziburun ere egongo gara Ipar Euskal Herrian indarra hartzen ari den konposta ezagutzeko eta baita Mendiben ere Uztaro atelierrean Petxe Etxeberriak egiten dituen lana eta bera ezagutzeko. Ez galdu. Bizi elkarteak Hendaian 16 iragarki taula legez kanpokoak direla salatu du. Eta horretarako, ekintzaileek Hendaiako hiri erdian dagoen Jean Jaurès eskola aintzinean diren bidaiariendako aterpetako 2 iragarkiak kendu dituzte. Izan da tokiko araudi bat, 2022an gelditu dena, geroztik olako taula horiek kenduak izan behar ziren, 2024a arte ukan dute hori egiteko eta gaur egun ez dute egina oraino, beraz hori erakusten dugu ekintza horrekin. Horrez gain galde egiten dugu, heldu den urrengo araudian arau zorrotzagoak ezartzea publizitatearen kontra, beraz hemen toki babestuetan ez ezartzea, publizitate numerikoak kentzea osoki Ipar Euskal Herritik. Urtarrilean Senperen ere egoera hau salatu zuten eta Ipar Euskal Herriko eta Aturriko publizitatea geldi kolektiboarekin batera elkargoko hautetsiei herriarteko publizitateari buruzko tokiko araudian arau zorrotzagoak onar ditzaten eskatuko diete publizitatea albezain bat mugatzeko. Ipar Euskal Herriko herritan geroz eta konposta gailu kolektibo gehiago instalatzen ari dira. Herriko etxeek etxeko hondakin organikoak birtziklatzeko aterabideak proposatzen diete biztanleei, batez ere baratzerik ez duten herritarrei. Horietariko bat da Ziburuko herriko etxea. Permititzen du, horako auzuetan ekartzea jende hori ere mate aukera konpostatzeko. Horrek permititzen du gure zabor, azken zabor hori berziklatu ezin dena, konpostatzen ezin den hori, txikitzea eta gure hondakintegiak polikiago betetzen ditugu, azken batean. Azken konpostagailu kolektiboa Gurutze Saindu auzoan instalatu du. Instalatua izan baino lehen, jada 17 herritarrak izena emana zuten, dispositiboaren arrakastaren seinale. Konpostagailu kolektibo hauei esker zaborren zaku beltza eren batez murriztea lortzen dute biztanleek. Katalin eta Ama alabak Zokoako auzoan instalatua den konpostagailuaren erabiltzaileak dira eta oso pozik daude esperientziarekin. Erabiltzaileak gira, beraz regularki etortzen gira, gure bio-untzia betetzen dugu, eta gero hondakinez betea denean, beraz hunat etortzen gira, eta usten ditugu gure hondakinak kasa hontan. Konpostagailu bakoitzaren kudeaketaren ardura herritarrena da. Erreferenteak formatuak dira bilkta garbirekin eta haiek egiten dute beraz xeakina ordena ematen dute konpostan eta nahasten dute pixkat. Beraz haiek badute hori egiteko besteak soilik hartzen dute haien biokutsa eta ematen dute. Kasu egin behar da, ez ditugu fruitu edo barazki guziak emaiten, adibidez lirandiak, zitroiak, mandarinak, ez ditugu eman behar. Baina badugu zerrenda bat, eta badakigu zer eman behar den, eta zer ezin dugun eman. Azken 2 urteetan iparraldean 211 konpostagailu kolektibo martxan jarri dituzte. Hemen Ziburun 4 instalatu dituzte eta 5. laster egingo dute. Urtero herritar bakoitzak 70 kilo hondakin organiko ekoizten ditu. Horregatik iparraldeko hautetsientzat birtziklatzeko tresnak bultzatzea ezinbestekoa bilakatu da. Hartzen gira gauzak aldatzen dira, klima aldatzen da, ingurumenaren inguruko ere kontzientizazio ere aingintzez handiagoa da dola urte batzuk baino. Eta gauza oso modu pragmatikoan ere badakigu. Hemen Lapurdin berziklatzen eta konpostatzen ez diren zaborrak hondakin tegira eramaiten direla Senperera. Eta badakigu hondakin horrek baduela bizi iraupen bat. Eta behin bete izango denan beste bat aurkitu beharko da. Eta inork ez du nahi bere egian horrelako instalazioak emaita. Beraz,
alik eta gehien konposatuz beziklatuz, baditugu ondakinteiak polikiago beti ingoia, eta beraz, behiak gutxiago beharko dira ere. Txikidanik aita ikusirat tindatzen eta margoketan. Naturalki edo hasinuk artedek ikasketetan. Orduan egin jat lehenik Baionako artedek eskolan, prepa urte bat, eta gero izanuk Lyonen artedek eskolan. Eta han 3 urte egin, eta gero Leioan, azken urteak Euskal Herriko Unibertsitatean, egin ditut artedeketan ere. Duela 13 urte inguru hartu zuen Petxe Etxeberriak bere aita Gonzaloren segida Mendikotako Uztaro atelierrean. Larumatero badira kurtsoak hemen, adin guzietatik bada 10 urtetatik, kasik 70 urte arte, eta dozena bat ikasle bada, batzutan gehiago. Lantzen duguna da marrazkia gehien bat, marrazkia, tindaketa eta eskultura ere. Pixka bat, eta helburua da plazera hartzea 3 ordu horietan. Teknika pixka bat lantzen dugu, hori bai, beti marrazkiarekin, egin bat. Baina gero helburua da kurtso bakoitzean, ikasle bakoitzeak margo bat egitea edo sorkuntza bat egitea. Margoketan eta marrazkian eta niz pixka bat, baina ni gehiago interesatzen niz grafismoari edo bideogintzari, eta hortan ari nuk. Batez ere eskoletan, pedagogia lantzen ikasleekin, eskoletan baina baita ere musika taldeekin, bideoak lantzen. Anitzetan askatasun osoa emaiten didate, eta hori eskertzekoa da. Adibidez hor Siberhutzentzat egin dut bideoklip bat, eta hortan libertate osoa utzi didate, eta hori aniz maite dut, eta parada bada ere gure sorkuntzaren egiteko. Jan nahi du, aldi guziz bideoak lantzean bideoklipetan edo, beti saiatzen ez teknika berrien bilatzen edo pusatzen hau txerkatzea ene baitatik sorkuntza mailan Eta sorkuntza hori ez da mugatzen bideogintzara edo hobeto esan da, teknika eta disiplina anitz uztartzen ditu Etxebarriak bideoak egiterako garaian. Adibidez hau da Pantxix Bidarrek atera zuen diskarentzat egin ginuen grafismoa, diseinua, eta egin ginuen baita ere bideoklipa. Eta hor bideoklipan adibidez animazioa landu ginuen aitarekin, irudiz irudi egina. Eta hori adibidez da lehen aipatzen nuen teknika bilaketa hortan, hori ez ginuen sekulan landu eta bideoklipa aukera bat izan zen beste teknika baten deskubritzeko. Eta hainitzetan ideia da teknika desberdinen lantzea, orduan bideoklipetan gelditzeko egin ginuena Spartak Dementiala taldearentzat. Bideoklipa hortan adibidez, bideoa prefosta, baina idea zen lantzea, mozo joen lantzea ere. Masken lantzea eta bideogintza parada bat izatea gauza desberdinen lantzeko. Baina bideoklipak bakarrik ez, laburmetraiak ere baliatu izan ditu disiplina anitzak uztartzeko. Joan den urtean egin baitut laburmetrai bat, oiogorri detzen dena, eta laburmetrai horrentzat behar nituen maketa batzu egin, mendiak mugitzen balira bezala erakusteko. Eta beraz, orduan, hasi nintzen maketa hauen egiten. Gero egan behar da nik bideogintzan eskoletan eta hainitzetan erabiltzen dut maketa aurrek ere landu dezaten. Hainitzetan bideo kurtso bat emaitean eskolan, aurrak hasten dira historia bat asmatzen, antzesten hasten dira, gero antzestean fondo berdea entzinean filmatzen ditut, eta gero maketak egiten dituzte ere. Hola, maketetan integratzeko haien burua edo... Eta ez ikasleekin bakarrik, tailerrak modu zabalagoan ere egin izan dituzte, Robinson proiektua kasu. Elbarrituen dako alkarte bada hori, eta landesetan eta biarnoan baituzte egoitzak, eta guk aitarekin eta Patxilazka Jai argazkilariarekin arte tailerak eraman dituguan, argazki gintzan, margolaritzan eta nik bideo gintzan, eta idea zen prefosta plazera hartzea artea egitean, baina gero ere edizio baten sortzea. Beraz hori beti buruan badugu, izan dadin aurrekin edo beste publikoekin, sorkuntza egitea, plazera hartzea, baina gero bukaeran emaitza artistiko baten ukaiteko. Eta oroitzapenen gordailu izaten dira ere egiten dituzten afitxak. Gehien bat Siberuan diren festival edo ekintza desberdinentzat, afitxetan ere ez dugu ordenagailuzko teknika lantzen, beti xatzen dugu beti marrazkia edo tindua lantzea, eta gero hori ordenagailuarekin moldatzea. Beste adibide bat ere hau da aita Gonzalo Etxeberriak eta Elian Hegiapal argazkilariak egin zuten
erakusketa bat, duela gutxi atajatzen, Mozorro deitzen zena, eta erakusketa hortan, baziren Elianen argazkiak iauterietan hartuak, eta hoiek aitaren marrazkiekin, marrazkien ondoan, ezagiak, eta hau adibidez da egin dugun katalogoa. Idea ez da komertzioa egitea horrekin da ateratzea edizio polit bat eta antziren entzat. Arteak terapiatik ere baduelako. Margolaritzan aritza denentzat gauza hona da. Hori segura da izan aur edo heldu. Yoga terapia bat bezala izatean duk. Eta ahanzten du burua eta marrazten ari izarek edo tindaketan. Nuk zen mementu bat pasatzen duk. Eta mendikotatik, zuberoatik, horretan jarraituko du Petxek gu guztion gozamen eta terapiarako. Ikusentzuleok berriki Xiberrutz taldearen gerla kantarako egin duen bideoklipa honekin duak izue gure gaurko agurra. Izan ongi eta bihar arte.